Ongi etorriak Ogu Hemeneko 3. saio honetara. Aurreko saioetan indarkeria matxistaz eta hipersexualizazioaren joeraz aritu ginen. Emakume langileon zapalkuntzak egun dituen bi aldagai konkretu eta nagusi. Gaurkoan aldiz, gaiari ikuspegi orokorrago batetik helduko diogu. Emakume langileon zapalkuntza izaera agerikoa da. Langile izateagatik jasan behar ditugun kontrol soziala, zerbitzuen murrizketa, prezioen igoera, kultura dekadentea eta horrelako ez gain, emakume izateagatik jasan behar ditugun familiaren lankarga, indarkeria matxista eta bestelakoak gehitu behar zaizkio. Zapalkuntza honek forma ezberdinak hartu ditu beraz, eta honi aurre egiteko proposamenak ere anitzak dira. Gaurkoan hontaz arituko gara. Emakume langileon zapalkuntza ulertzeko eta honi aurre egiteko formaz. Bai ikuspegi teorikoak aztertuz, zein honek dituen plasmazio praktikoak aztertuz ere. Emakume langileon zapalkuntzaren auzia ikuspegi orokor batetik aztertzeak askorako ematen du, baina saiatuko gara gaurkoan erdigunean dauden gako batzuk behintzat argitzen. Horretarako gaurko gonbidatuak Leire Andino, Ainhoa Bidal eta Joiz Errasti ditugu, ongi etorriak hiruak Ogu Hemenera. Eta gaia testu inguratzen hasteko galdera orokor bat. Zertan oinarritzen da emakume langileon zapalkuntza, edo nola ulertu behar dugu zapalkuntza bera? Abia puntu bezala edo, emakume langileon zapalkuntza edo beste zapalkuntza formak estrukturala direla ulertu beharko genuke. Eta honekin zer esan nahi dugu, kapitalismoak berezkoa duela. Berezkoa duela eta ez dela zapalkuntza, ez dela kulturala edo ideologikoa. Horren adibidea izango genuke, egun inork ez duela adiraziko edo ez duela jarrera arrazisten defentsa bat egingo edo emakumearen aurkako jarrera esplizituak adiraziko, baina bere horretan zapalkuntzak forma ezberdinetan bizirauten duela edo aldatzen dijoala edo ikus dezakegu ez. Zentzu horri edo egiten diogu referentzia estrukturala dela esaten dugunean. Nik uste dut estrukturala dela gaur egun oso zabalduta dagoen ideia dela, ez? Baina arazoak sortzen direla estruktura hori edo egitura hori zein den ulertzerako orduan edo azaltzerako orduan, ez? Azalpen horretan, batez ere 60. hamarkadan formulatu zenetik aurrera patriarkatuak izan du horrelako nagusitasun bat, azaltzeko nolabait olako dominazio bat existitzen dela gizonen partetik emakumeongan ganakoa, ez? Hain zuzen ere, feminismoaren edo politika feministaren izateko arrazoia litzatekena, ez? Bestela bere fundamentua bera erori egingo litzateke. Orain, gertatzen dena da, ez dagoela argi zer den patriarkatua bera, hain zuzen ere ez delako hainbeste sortzen gaur egungo errealitatearen analisi konkretu batetik, baizik eta proposamen politiko baten justifikazio beharretik, ez? Eta gero, orduan, egitura azaltzen hasten garenean, existituko balitz gizonen dominazio orokor hori zein da erreproduzitzeko boterearen modalitatea edo, ez? Hau da, zein da dominazio horren gurpila birarazten duen motore hori. Hor, kasu horretan, soilik plano kulturalean kokatu ahalko genuke, ez? Fundamentu hori edo, ez? Hain zuzen ere, instituzio zaharretatik eratorritako pentsamentu marko batean bezala, ez? Eta beraz, alboratua geratzen da berriro egitura azaltzeko behar hori, edo bestela egitura edo erreproduzioa azaltzeko behar hori, ez? Edo bestela azaltzen da beste sistemekin elkar harremanean ulertuta, ez? Bere erreproduzio propioa. Eta horrek, argumentazio logika horrek eramaten du plano praktikoan proposatzera adibidez, gizartea kulturalki edo pentsamentu patriarkalez bustita badago, gizarteko espazio desberdinak eta instituzio desberdinak, guazen pentsamentu feministaz hornitzera, ez? Guazen justizia feminista egitera, guazen ekonomia feminista egitera, guazen finean estatugintza feminista egitera, ez? Baina gero ikusten dugu, pizkat Leirezuk esan duzun bezala, badagoela prozesu hori martxan edo badaude instituzio desberdinetan indarkeriari erantzuteko protokoloak, politika feministak aplikatzen dira, baina zapalkuntzak bere horretan jarraitzen du, ez? Bere horretan jarraitzen du eta are ikusi dezakegu nola kapitalismoaren krisi garaian areagotu egiten den, ez? Orduan horrek pistak eman aldizkegu ulertzeko igual kapitalismoa bera dela egitura hori, ez? Eta, zuk Ainhoa lehenago jarraitu duzun horren harira, bai aipatzea, kasu batzuetan are okerrago politika feministak indartu beharrean
espazio ezberdinak feminizatzeren alde egin izan dela, ez? Eta irakurketa hori oso arriskutsua da, guztiz esentzialista baita. Aurre suposatzen baitu emakumeok emakume izateagatik soilik balio askatzaileak eta ez zapaltzaileak ditugula. Eta nik uste hori argi ikusten dela Ukrainiako gerraren testu inguruan nola ideia bat zabaltzen hasi den, zeinaren arabera emakumeok egongo bagina gobernantzan, gerrarik ez litzateke egongo, edota nola Ukrainiako gerra gizonen gerra bat den, ez? Eta errealki historian zehar eta gaur egunean ere badaude emakumeak gobernantzan eta egoera berdina da. Orduan, esaten ari zaretenaren arabera, esan genezake ez, egiturazko auzia izateak esan nahi duela kapitalismoari berezkoa zaiola. Eta orduan aldi berean ere, zapalkuntza bera sistemaren osotasunean ulertu beharko genukela, ez? Ez kapitalismoaren zati baten parte modura. Ulerkera horrek, orduan, ze implikazio ditu gero borrokaroko subjetoa definitzerako orduan? Berez nik uste dut, hauzia erreza izan beharko litzatekela, ez? Hau da, helburua bada emakume langileon zapalkuntzarekin amaitzea, eta ulertzen badugu, zapalkuntzekin amaitzeko, nolabait klase gizartearekin, edo klasetan banatutako gizartearekin amaitu behar dugula, eta bere fundamentua den dominazioarekin amaitu behar dugula, orduan, eraiki beharreko sujetua edo hori gainditu dezaken sujetua, horren kontra edo dominazio burgesaren kontra antolatzen den sujetua litzateke, ez? Hau da, sujetu komunista. Ainhoak bota honarekin lotuta, dominazio burges horrek menderatutako klasea denez, langile klaseak eramaten gaitu ulertzera, langile klasea bera dela, borondatea edukiko duena, edo dominazio egitura hori gainditu dezakena, ez? Azken batean, bere egunerokoan bizitzen dituen dominazio horren aurpegi desberdinei aurre egiteko borondate bat edo existitu daitekelako. Baina, realmente langile izateak ez gaitu eramaten langile hori komunista dela edo komunista izatearekin lotzera zuzenean, horretarako antolakuntza politiko baten beharra izango dugulako edo sujetu komunistaren eraikuntza ezinbestekoa izango delako, ez da lotura automatiko bat edo mekaniko bat. Eta guzti honek, zapalkuntza ezberdinak borrokatzeko beharrezkotasun hori indartu edo azpimarratzen du, ez? Kasu honetan izango litzatekena, emakume langileek bizi ditugun zapalkuntza forma ezberdinen aurkako borroka, edota horiek sortu edo eragiten dituzten instituzioen aurkakoa, ez? Borroka horiek beti ere langile klasearen baitan sartuaz edo baitakoak direla ulertuz, eta aldi berean langile klasea subjektibitate ezberdinek osatzen dutela adieraziz, ez? Eta noski, klasaren ulerkera ezin da homogenizatzailea izan, hau da, zenbait sektorek idealizatuta daukaten obrero de mono azul horri erantzun, ez? Azkenan, zentzu hori edo ikuskera hori guztiz obrerista edota identitarista delako. Langile klasea jarri duzu erdigunean eta ideia horri heldu nahiko nioke, ez? Honek, nahasmenduak sortzen dituelako da sortu izan dituelako. Hori sektore batzuetatik igual esaten delako, ez? Zapalkuntzak hierarkizatzen direla, edo horretarako joera badagoela. Zer duzu esateko honen inguruan, nola ulertzen duzu ez zuek zapalkuntzen hierarkia hau? Hasteko nik esango nuke, zapalkuntzak hierarkizatzen direnaren kritika ez dela inbeste marxismoaren gaineko kritika bat, baizik eta marxismoaren kontra akademiatik sortu eta indartu den marxismo desitxuratu baten gaineko kritika bat. Marxismo desitxuratu bat zeina klasea murrizten duen harreman ekonomiko soilera, hau da, harreman laboralera eta beste identitate batera. Ez identitate bat zeina beste identitateekin elkar harremanean egongo litzateken, ez? Klasea ez da identitate bat, baizik eta gizartea egituratzen duen harreman sozial bat, ez? Dominazio harremanak definitzen duen posizio sozial bat litzateke klasea, ez? Orduan horrek ja pizkat hierarkia horren kontuan ikuste dut eztabaidatik kanpo utz dezakela. Eta klase aipatzen zula, igual ideia horretan gehiago sakontzeko edo zertzela batzuk emateko, klaseak kategoria historikoa azkenean, ez? Prozesu historiko baten ondorio da, esango nuke, orduan,
klasea ez da soilik ekoizpen bitartekoekin dan harremanak, edo ez du harreman horrek bakarrik definitzen, baizik eta historian zehar egon diren beste hainbat faktoreek ere eratzen dute, dominazio forma desberdinetatik, edo zapalkuntza desberdinen garapenak egun utzitako arrasto guzti horiek ere osatzen dute klaseak. Eta horregatikan kapitalismoak bai dominazio sistema, bai esplotazioan eta bai zapalkuntzan oinarrituko du. Eta bai pixkat, Ainoak esandakoari helduta, ulertzen dugu gizartearen boterea aberastasunak sortzen duela, ez, dirua. Eta aldi berean, gizarte kapitalistan boterea lortzeko forma konkretu gisa azaltzen zaigula esplotazioa. Orduan, hori horrela ulertzeak ez du esan nahi zapalkuntza ezberdinak hierarkizatu behar direnik edo hierarkizatzen direnik, baina bai zapalkuntzen oinarria den klase harreman hori gainditzeko egin beharrezko analisi bat dela, ez? Hori da. Eta inkluso zapalkuntzak izan daitezke interseksionalak, ez? Eta momentu batean pertsona bati eragin diezaioke gehiago zapalkuntza batek, beste batek baino, momentu batean pertsona bati gehiago eragin diezaioke papelik ez izateak, etxebizitza bat ez izatea baino, ez? Naiz eta normalean lotuta geriko diren, ez? Baina ikusi behar dena da, naiz eta zapalkuntza desberdinek zeharkatu algaituzten, zapalkuntza guzti horien kausa singularra dela, ez? Komuna dela kapitalismoa, ez? Horregatik, sujetua definitzerako orduan, ezberdintasun guzti horiek kontuan izan behar dira, langile klasearen azterketa alik eta gaurkotuen egiteko, alik eta egiazkoen egiteko, kontuan izan behar dira bere bizi eredua definitzen edo determinatzen duten faktore eta mekanismo guzti horiek, ez? Orain, sujetu politikoa eraikitzerakoan beharrezkoa da, ezberdintasun guzti horiek unibertsaletik daukatena edo kontuan hartzea, izango zena gizarte honetan ze posizio sozial daukagun, eta beraz gure gaineko dominazioarekin amaitzeko ze beharrezkotasun daukagun, ez? Izan ere, guk nahi dugun, eraiki nahi dugun sujeto politikoa gizarte berri bat eraikitzeko gaitasuna izango duen sujetu politikoa delako, ez? Bai, eztabaida teoriko honek askorako emango liguke, ez? Baina bai, garrantzitsua dela honekin aldi berean ere aztertzea proposamen teoriko honek ze forma politiko eta praktiko hartzen dituen baita ere. Eta pixkat horretan sartuta edo horri nola baiteltzearen zeintzuk uste duzue direla emakume langileak askatzeko bidean egin behar ditugun egin beharrak edo ditugun erronkak? Bueno, lehenik eta behin politika beraren ulerkera, ez? Politika da, egun topatzen geran errealitate hau eta ditugun bizi baldintza hauek eta izan daitezkenaren artean egiten dugun jardun hori, ez? Edo aurrera eramaten dugun lan politiko guzti hori. Beraz, gure ustetan hau izan behar dena da, dominazio egitura hau eta gure emakume langilearen zapalkuntza adibidez, betikotzen duen dominazio egitura honi aurre egingo dion jardun politikoa edo eramatea, ez? Jardun hori berriz, eduki batez bete behar da. Gure egin beharra izango da beraz, aliketak sektore zabalengana iatzeko, bitartekoak martxan jartzea, bai bitarteko teoriko eta politikoak martxan jartzea, hala bide horri edo eraikitzen juteko, ez? Eta antolakuntza komunista eraikitzen juteko. Bai, eta pixkat hori Leirek dioenaren arira eta azken ideia hori azpimarratuz, ez, egia da garrantzia handikoa dela emakume langileok bizi ditugun zapalkuntzen aurka edo horien aurrean borroka eta tresnak martxan jartzea, zuk esan bezala, bai indarkeria matxistaren aurkakoak, bai garapen politikoa ahalbidetuko dutenak, edota lan baldintza penagarrien aurrean eman daitezkenak edo aurkeztu daitezkenak, ez? Hala ere, kontutan hartu behar dugu, guzti horiek norabide estrategiko batean kokatu behar ditugula edo eta norabide estrategiko bati egin behar diotela ekarpena. Bestela, zer ezan gelitzen direlako. Bai, mota ezberdinetako tresnak martxan jarri daitezke, horrekin, mota ezberdinetako tresnak zein borrokak baitere, ez? Martxan jarri daitezke, egon badaude, baina, beharrezkoa zaigu ere galdera egitea, ez? Ea guztiak beharrezkoak diren, ea guztiek aldaketarako potentzialitate berdina duten, edo ez, azken finean,
ze izaera eman behar diegun, edo ze izaera hartu behar duten planteatzen ditugun borroka horiei. Zer esan dezakezu honen inguruan? Bueno, ideia asko eta dituzu, baina hasteko zerbaitekin. Nik uste dut, bai, eztabaida termino trampatietan kokatzen dela askotan. Hau da, kokatzen da askotan borroka batek bestearen gainetik duen garrantzian edo garrantziesean, baina ez hainbeste borroka horrek eraldaketa erreal baterako eraginkortasun handiagoa duelako, baizik eta identitateen talka bat bezala gertzen delako. Eta horri lotuta, askotan eztabaida planteatzen da, ea lehenetsi behar diren borroka ekonomiko edo sindikalak, edo borroka kulturalak, edo aitortza sozialean oinarritutako borrokak, baina eztabaida horrek ez dauka zentzurik. Segurazki alde batetik, baldintza materialek eragin egingo dutelako baldintza kulturaletan eta alderantziz, eta gainera eztabaida delako hain zuzen, ea borroka batek edo bestek transformazio erradikalerako balio duen, gaitasunak handitzeko balio duen edo ez. Hor kokatuko behar dela uste dut. Bai, pixkat azken ideia horri helduta, aztertu behar duguna da ea borroka edo aldarri horiek zapalkuntzak sortzen dituen klase harremana gainditzeko bidean ze ekarpen egiten duten, ez? Ea iraultza sozialerako potentzialitatea daukaten. Hau da, ea antolakuntza iraultzailea edo komunista indartzen duten, edota ea kapitalarekiko indar harreman hortan aurrera pausoak emateko balio duten, edota kontrara, estatuaren baitako aitortza batera mugatzen diren, edo ekoizpen sektore konkretu bateko lan baldintzatera mugatzen diren, ez? Eta aldi berean horrek ez du esan nahi borroka horiek ez direnik aurrera eraman behar, baizik eta gaitasun politiko handitzeko helburua izan behar dutela. Gerora ere, estatuaren eta kapitalaren marko hori gainditu ahal izateko. Hori da, borrokak norabide argia izan behar dute. Hau da, gizarte, zapalkuntzak betikotzen dituen gizarte hau edo aldatzera begira, gaitasun militanteak handitzeko balio behar dute eta baita baldintza politikoak esartzeko, ez? Bestela, baldintza politikoak dio, ze bestela gaur lortzen dugu, eta ondo, hobekuntzak lortzen dira, baina bihar kendu egingo digute, ez? Eta hori gaur ere ikusten ari gara pila bat neurrirekin. Orduan, zentzu horretan, norabide estrategiko batean kokatuta egon behar dira, balio izateko, gaur lortutakoa defenditzeko indarrak garatu ahal izateko bai borroka horiekin eurekin, ez? Horrekin ez dut esan nahi, estrategiatik kanpo edo borroka isolatuak onurarik ez dutela ekarriko, baina bai seinalatu behar direla bere mugak nahi badugu mahai gaineratu beharrezkotasun bat osotasunaren gainean interbenitzeko edo, ez? Bai, eta pixkat horrekin lotuta ez, izango litzateke gaur egun existitzen diren proposamenen izaera pixkat mahai gaineratzea, ez? Emakumearen zapalkuntzari aurre egiteko existitzen diren proposamenek batez ere ikusi dezakegu izaera asistentziala, pedagogikoa edo formala daukatela, eta edo horrelako neurrietan oinarritzen direla, eta zuk, hainoak aipatu duen bezala, puntu batean, onura bat edo ekarri dezakela, horrelako asistentzia batek edo X kasuri aurre egiteko baliabide bat izan daitekelako. Baina, indarkeria matxistari agokionez esaterako, ikusten da, alde batetikan, indarkeria matxistari aurre egiteko existitzen dela politika instituzional batzuk, eta bestaletikan hezkuntza alorrean, hezkuntza formal edo informalean proposamen batzuk, ez? Baina, realmente horiek zenbateraino eman dezakete edo non dago muga, ez? Pixka eta Ainoak egiten zuen galdera hori. Hor, bi puntu edo azpimarratu nahiko nituzke, batetik politika instituzional hauek eta hauek martxan jartzen dituzten alderdiek, eta horien artean ezkerreko alderdiek beraiek ere gutxi daukatela egiteko, alde batetikan oligarkia finantziarioaren menpe daudelako, eta beraz oligarkia honek ez duelako berdintasun erreal batera iristeko borondate hori eukiko, eta beraz ere politika instituzional hauek borondaterik ez da eukiko delako realitate hori gainditzeko, eta borondaterik ez aparte ezintasun nabarmena gongo delako, ez? Eta horrekin lotuta, aipatuko nuke, ez dela bakarrik
proposamen hauek dituzten mugak, baizik eta beste alde batetik realmente berdintasun erreal horretara iristeko mahai gainean dagoen proposamen politiko horren helburuetako bat izan behar duelako emakumea aktibo politiko bilakatzea eta emakumeak militante integral batzuk izatea, ez? Eta horrek bermatuko du realmente berdintasun erreal horietarako eta zapalkuntza forma ezberdinei aurre egingo dien gaitasun batzuk antolatzea. Besterik gabe, hoxe. Nik hurrengo galderera pasa horretik bai gehitu nahiko nukeela, kasu askotan iraultzaren bidean bitartean egiteko lan gixara azaltzen dela erreformismoa, ez? Eta errealki ez daukala inongo borondaterik zapalkuntza betikotzen dituen kapitalaren marko hori gainditzeko. Eta borroka guztiek borondate hori izan beharko lukete berezkotzat, ez, azken finean. Hala ere, honekin ez dut esan nahi, inondik inora ere, borroka edota mugimendu ezberdinetan ez dagoenik eraldaketarako borondaterik ez daukan jendea. Noski badago, baina borondatearekin politikan ez da nahikoa, ez, eta hori seinalatzea ere garrantzitsua da. Nahiko ideia, gako garrantzitsuak aipatu dituzue, azken interbentzio honetan. Eta, pixka bat saioari itxiera txukun bat ematearren edo, azken ideia modura eta aipatutakoarekin lotuta pixka bat, ez? Zer uste duzue dela orain emakume langileon zapalkuntza hau gainditzeko bidea, edo zer erronka ditugu? Hasteko lan asko egula esango nuke, baina abia puntu bat edo ezartzearen, lehenbizi eta saio honetan aipatu egun, behin darro aipatu egunakin lotuta, zapalkuntza hau gainditzeko, bai hau erreproduzitu eta betikotzen duen sistemaren osotasun horri aurre egiteko antolakuntza sustatu beharko genuke, eta horretarako beharrezkoa diren bitarteko, teoriko eta politikoak antolatzeari ekin beharko genioke, ez? Edo horretan jarri beharko genuke nagusiki gure indarra. Gero, bai oinarrizkoa dena edo beharrezkotasuna daukana da emakume langileon zapalkuntza forma ezberdinak aztertzea, ez? Eta horrekin batera emakumeen sektore zabalago batera hurbildu eta haiek ere borrokara batzea, ez? Azkenean militantziarako aukera horiek garatzea. Hala ere, kontutan hartu behar dugu, gure lana ezin dela mugatu emakume batzuen edo besteen, baten edo bestearen egoera hobetzera, baizik eta orokorrean emakumeok eta gizateria katetatik askatzeko helburua izan behar dugu. Nik uste dut handik eta hemendik esan direla gako garrantzitsuenak, baina horrela laburtzeko bat, emakume langileon zapalkuntza gizartearen osotasunaren baitan ulertzearen eta beraz borrokatzearen premia mahai gaineratzea. Horrela, bigarrena litzateke emakumeak komunismoaren aldeko borrokan edo aktibo politiko izan alizateko, baina kontuan izan da, existitzen direla oztopo batzuk emakumeak aktibo integral edo aktibo politiko bihurtzeko, orduan, hirugarren egin beharra edo bai litzateke oztopo horiek identifikatu eta baliabidea jartzea gainditzeko, ez. Bota dituzuen ideia hauekin itxiera emango diogu gaurko saioari. Eskerrik asko, Ainhoa, Joiz eta Leire gaurkoan gurean egindako ekarritako ekarpenengatik, egindako hausnarketengatik eta programari dedikatutako denboragatik. Eta, jarrai ezazue komunismoaren aldeko borroka honetan bidea eraikitzen. Hurrengoan hausnarketa gehiagorekin etorriko gara. Ogu hemen, hurren arte.